guztiok oso ongi ulertzen dugu eta barneratua dugu gure bizitzen esparru fisikoan, esan dezagun, behar ditugula gaitasunak garatu, behar ditugula jarrerak, tresnak behar ditugula, persona buruaskiak eta kritikoak izateko, eta bizitza eta proiektu profesionalak ere garatzeko, ez? Gertatzen dena da, behar bada, plano digitalean ez dugula behar bezain besteko orain arte behintzat esfortzurik edo inbertitu, heziketa ere emateko, eta gazte hauetaz esaten da natibo digitalak direla, baina, claro, ez ziren dena ikasita jaio, orduan konturatzen gara eta harritzen gara ikusten dugunean, ezetz, bai, bizitzen dira esparru digitalean, ordu asko sartzen dituzte pantailari begira, baina gabezia handia dituzte, eta behar dute horretan akonpainamendua, eta behar dute, zenbait gako ulertu, behar dute teknologiek nola funtzionatzen duten ikasi, batez ere ulertu, eta beren galbaeak eraiki eta kritikoak izaten ikasi. Hau da, natibo digitalaren kontzeptu hori, segurazki marketing kontzeptu bat da, gehiago eta ez hainbeste errealitateari doitutako zerbait. Ez guk konturatzen gara, etortzen direla bai jarrera oso erlaxatuarekin, baina ateratzen direla oso harrituta konturatzen direnean beren gabeziekin, ez? Eta Maiderrek esate baterako, eskatzen dienean bere hitzaldian konektatzeko eskura jartzen dien wifi sare horretara, eta gazteek ikusten dutenean, batean bere telefonoaren izena, berak proiektatzen duen pantaila horretan, flipatu egiten dute. Eta guk flipatzen dugu, beraiek flipatzen dutelako nola. Hau ez dakizu? Ez dakizu wifi sare batera konektatzen zarenean zure datuak nolabait oparitu egiten dituzula, ez?